gaurko bigarrengo platera eta asteontako azkena, bakailaoa, ezta? Osagaiak izango dizkizuet. Bakailao zati bat, arrautzak, baratxuri aleak, piper txorizeroaren mamia, perrexila txikituta, piper hautza, baratxuriak frigituta, olio zalda, bakailoaren tripakilak eta sopako ogia. Osagaiak izan ditut eta zimerko dugu martxan. Bueno, inber dugu alde batetik bakailaoa, Bai? bestaldetik baratxuri sopa bat, gero arrautza bat egingo dula buñuelo esela prejituta, eta tripakilak. Aztegia bakailaoa. Sartuko dugu. Gu jatetxean normalian, Ezketan dena ziretik kontatzen barin bazu, alde ningo dio, gure ikuslea. Gero ez da... Eta hor txena ditugu euki bukaera arte. Gu jatetxean normalian ite dugu bazioko bolta batian sartze dugu horrela, eta 74 gradutan ordu lorden bat egoste dugu, baina gaur ingo dugu labian sartuta laxa, eta hoxe, 10 minutu, 12 minutu, listo. Eta bitartian jarriko gara bautzi sopa egiten. Bai. Bautzi sopa egiteko oliba olioa. Bai. Nahiko... Esente. Bai. Eta botako dugu. Bautzi batzuk, xarratuta. Izan esko lagunduko izu, baina ikusten eta habilidadia dakazula eta ziten ningu zula. Nahi desun bezala, nahi behazu gogila xarratzen jun, bitartian. Bai? Bai. Hori, hemen bakat, labana bat. Bale. Egoan ninguna da, bautzi gorra bota eta ondo tostatu. Bai. Ze memen? Oso, ere ez du behar, baina, bueno, bai, me xamar. Herriak ino nahikoa dugu, ez dut dana ez du behar. Horrela ondo? Oso ondo. Bakailua urte guztien egituzu, ez da erabat edo beste egin da? Bueno, urte guztien ez tebu izaten, porque segun ze garaitan gauden, garaiko arraiak ibiltzen jutegea, ez? Eta nola jatetxe ez da oso ondila, normalian ez du baria de asko egitzen, baina bai egiten da askotan aldatu. Askotan aldatu, igual urtean zehar, bai igual lau bostaldiza karta. Hori da. Bueno, karta dago, hemen aste honetan ninteu plater danako gehienak ia urte guztian notela. Bai. Eta gero jartzatik kanpoa beti, eskaintzen dituzu aste horretako berezitasuna. Hori da, garaiko produktuakin, jutea gauzak zehatzen. Piskari jo, lan nahiko? Nahiko dugu. Nahiko, bale. Hola, zuzu txikilean pixkat doratzen utzi, eta pixkat doratzen denean botako jau ogila garrua, emango jau parega buelta, botako jau txorizeruaren aragi pixkat, pimento pixkat, eta kasu honetan... Zalda, olio zalda. Olio zalda. Eta gero irakiten utzi, 20 minutu, eta gero egiten da trituratu. Berrindu? Eta hori, sopa bat, baino bate tropezio gabe. Hori, berbila. Hori da. Nik gustatzen zait, hori, gelditzea, barotzia pixkat gorrituta. Hori, bai. Bitarte honetan akorratzen barin bazi harriko oso ze kontatu, oso ze falta barin bazau, nik uste nahiko errepaso eman dioula. Nik uste gauzak egintxunak kontatu diteula. Bizaz horrian, orgi jatetxea, gutxi gura bera 35-40 pertsonentzako. Bai, 35 bai, hortikan bera, normalian. Terrazio bai lau maire bai, ointxen iru horrian. Hori ja, gualdi honetan nian da. Erretzaileak, ertenei barin bazore, ointxen iru lau amai. Behian tabernatxo bat, eta nori batzu daude. Zea, zerbeza aukera zabala. Zabala, eta, bueno, nahitik, diteite baita ere pintxo batzuk. Gogoratzen nahi baita ere arduak, botella txikilak, botella hundi hartu berrik ez da, pixkat. Hori da, pixkat. Gero kotxia lasai hartzeko. Oan, zea, perretxiko garaian, aukera zabala. Zabala, bai, beti izate dugu. Ia urte guzti nagotea perretxikoa freskua zerbait, eta gero desidratatu egin dara. Ezkerrak badatore guraldi ona, eta horrek lagunduko dio, bueno. Oain arte martu luz honekin jandu du, eta mendik aurrera ja, udaberriko zibia hasiko da, eta udaberri zizekin, tope hasiko da. Erki. Ja, bautzila botako jo. Ezkerrazko esplikatu dugu, historia. Piskat rehogatu. Izate Zumaiarra, baina momentu honetan, antxe Salma bailaran, lanian jota fuego, azken 8 urtetan, ezta?
Bai, atzen, bai. Oihanarekin? Aurten agostuan goa 8 urte. Eta hoxe. Ontako gu sopako gile ibiltze dugu, hemen Gipuzkoan da oso zea da, baina Nafarroan da adibidez oso... Guk hemen erabiltzen dugu sopa. Hemen bai, baina han ez da, han ez. Zuek han ez dakazuelo iturikan. Han ez da, ez da Bale, gote. eske hemen Gipuzkoan ohitura handik ja. Nik amendik amate da. Amendik eramaten Eta zuen. bestela, ogia labian ondo tostatu eta horrekin inleike. Abitu, baina bestela, hemendik eramaten altzu, Bai, han inguru hartan ez da, nik ez da bilatu bintza. Eta bain botatzea jau. Txorixiruen aragi pixka. Batzu sopa egiteko, eta bai, nik arrai sopa egiteko botatzen diot. Hemen ohitura asko da, ni betitik etxian da, baina ni area juntzen nian da eta bautzi sopa, sopako gile eta zertzen ez egiten. Hori, orduan aurreko platera beak erakutsi zizuten, eta hoan zuk beraiei, hau, ondo. Eta gile esan desberdina, ez da, ogila tostatu egin da, ez da desberdina da. Oso desberdina. Piperrautza pixkat, hau botata gero jasituan salda botako jo, berre baino lehenugo, hau azkerretze. Bai. Eta, bai, Usaiare zituen, Bai, piperrautzak. Piperrautza gaina hori ahumatu puntua daka, piperrautza horrek. Eta bai, salda bota. Eta gustatu iten zazue ahumatuen ikutu hori, bueno, gustatu netzen ohitura dakazu hori erabiltzeko, ez da? Bai. Usatzen zei. Eta... Bale, jarki. Hau, zu hola... Hori da, eta guaina hau irakiten azten nien suba joan jarri, eta, bueno, 20 minutu no irakiten hon berdu, eta gero birrindu, eta, bueno, testura erosu kontrolatzen duzu, pixka logia egiten duzu, salda pixka gehiago gota. Hori da, beak erakutziko, gila beak erakutziko dio. Hori da? Guain inspiratu dizuet... Bakailuen historia. Bakailuen tripakilan historia. Hau da, bakailuan tripakila, hau da, erderaz esango zen, la vejiga flotatoria dena. Ez, da usaltzutek gatzatuta bagarrik eta gugite duna da. Ondo garbitu, gau bat uretan jarri, eta gero hortik aurra ja egosi. Ura aldatu baita ere, o ez? Gau bat nahiko. Gau bat nahiko, hori da. Eta gero jartze dugu labien gainean plakatxo batian, eta lehortzean, hola gelditzen. Bea bakarrikan hortxe lehortzen da, ez da? Eta gero hori, platera bukatzean ikusiko hau, Abitu, lehortzen jartu merdian labien gainean, bere berotasunak. Hori da berotasunak, juta lehortzen, eta lehortzen. Abitu. Eta hau, oliboretan botatzezu eta pustu. Bai, Ondo. Hori ikusiko aldeu geho. Bai, hori guantxe nahi badeu zuia jarriko dugu behotzen, da behotzean ean hori ingo dugu. Eta bestaletik gero, arrautzak ite dugu buñuelo bat deitu goen. Kauserak, arrautzak kauserak hori da. Hori da, izia dakara. Eta hortako egiten da, itea bado arrautza oso fresko aldi maia eta oso ona aldi maia, zuzenia motatzen demazu oli jotan. Kubrituta ateatzea, baina arrautza oso nahi izan berdu. Zaiatu ingo beha, ez da? Gu orduan trukua, baina gu trukua daka. Trukoa dakazuen. Arrautza du dago egosita, Ronarrian, temperatura bajoan, aurrekoan egin un teknika berdinekin. 35 minutu, 64 graduta. Eta orduan ite duna da, hau ireki, eta temperatura txina horra bota, eta beak laguntzeigu hori. Bale, eharki ba. Bale, orduan pixkatien hau egin zaiongo beha, eta listo. Hori da, eta ja bueltatzea, eta bukatziteu ikutu hau. Hori joa prez, bero berua, kontuz, bai. Asko pustea eta ez duten agotako, pusetatxo bagarri botako dugu. Betzak abitu egingo bezala, ez? Hori, hau xe botako dugu. Hori pusten jungo. Pusten? Pusten, nola joan pusten. Eta... Hori ematen du txerrien azala, ez da? Hori da. Itxuraz? Teknika berdina da. Ez ginuke pentsatuko bakailuen azala danikan. Eta hori, jatezu eta bakailuen Beste ere zartu zazu hemen, ez? Beste ere saldu ingo, ez? Nahi bat zuin, ingo. Eskain polita zan? Hala, hala. Hori da. Hori da, eta baina ziko apustan. Hori da. Listo, bila. Gauza egutxitan ikuste ditugu eta bitu hau. Bira, nola zabaldu da. Nola bizten. Bakoitza bere formatzen jutea, segun tripa nola da, listo. Eta haure... Gau politen aukeratuko dugu bateria. Haure listo. Haure listo, oli joa hartzatu ingo dut, ezta? Behar dugu. Behar dugu. Porque guain arrautzare igual ingo dugu. Arrazozu. Esan dugu, lehenko arrautzak, temperatura bajoan inak. Hori da, bai. Inleika, esan dugu, arrautzak gordinakin, oso arrautza fresko aldima eta zuringua oso piaduta aldima kan, inleika, baina bestela honekin, tak? Eta... Pinen fijo, esaten dana, ezta? Hori, eta horrela. Botako dugu, kontuz.
Eta buñuelo bat bezala geldituko da. Bueno. Ze gauza baden litzazorrian. Eta bituz nola pusten da. Buelta emango jo. Erre gabe albaldima, hori da. Eta haure, listo. Nola ditzen arrotza pustu da, honen goen da, eta baina. Eta, ja, enplatatzen jungo gea. Ja, bakailaua oneski oinde izangoa. Hau da, aztia ondo bukatzia, Hartuko dugu bakailaua. Hau listo, nixo. Hori listo, ez? Jarri antxe eta ja platerian jarriko du. Eta egiten da, hau, tak, asala gora du da. Horia, gora bekan. Platerian jarri, tak. Honekin zozita altzo. Bueno, gaur ez teber, baina hori da, aprobetxatu lehik, Hori. A ver, zein asal gustatzen dizu gehiago? Ez dakit, Hau xe beha jarriko dugu, hola, suti gelditzea. Hori da. Hola, suti jarriko jo hemen. Bai? Eta, arrautza, bazter batia. Zenek ezan, bakailen azala dala, eta hemen barruan arrautza dala. Eta guain, botatzen jona da, gainetik. Oliva virgen. Extra? Txorrota bat. Bai. Eta hemen dago, baratxuri xerra tostatu batzuk. Bai. Horrez frijitu eta pixkat. Hori da, horrez frijitu eta. Bai. Perejila. Perejila, ikutu berde bat. Eta piperrauz pixkat. Ketua. Eta bukatzeko, gu jatitzen dite duna da, platera ateatzea horrela, jangela, eta jartze dugu sopa, jarratxo batian. Momentu honetan sopak inazutan egon. Egin bizte eta bitu. Oso importantia da sopare. Eta dite duna da, tak, gainetikan. Birrindu eta iragazi... Hau da, birrinduta eta kolatuta, eta gainetikan, tak, arrastatxo bat horrela. Eta, listo, gero hau mailan uste dugu, eta nahi bau klientiak gehiago bota esana. Hori da, ikusten duzu gaurko azkenengo platera, bea ze otoria, ezta? Bai. Hori da, gure xefaren azken ikutuak ezan eta deziatzen, hau, daztatzeko. Bakaila zati bat, oliba olioaz labean sartu. Baratxuri sopa egiteko, oliba olioa berotu, baratxuria laminetan gehitu, sopako ogia gehitu, piper txorizeroaren mamia eta piper txorizeroen hautza ipini eta guztia nahaztu. Olaizko saldarekin busti eta guztia zueztitu. Bakailao tripaki lehorra oliotan frijitu. Temperatura baixuko arrautza oliotan frijitu. Osagai guztiak aurkeztu. Daztatzeko prest, Mikel. Hala, zeritu zaizu. Piskatu urretuko dut, eta ez dakit nondik hasi. Arrautza lertuko dut. Bai, lertu arrautza, eta gero beste hartu pixkat, bakaila pixkat, eta busti, eta sopa pixkat egin barroa. Hori da, hola pixka lertu. Hori da, bez, ikusten, gorringoan abiritzen barruan gordinik, hori da interesantia. Hortxe, xerratxo bat hartu. Xerratxo bat. Itxura haraka, baitare, puntuak. Listo, bai, nola soltatu den beha. Hola, hemen igurtziko dut. Gero hemendikan sopa. Sopa pixkat. Hola, dana bat hartu. Eta barroa. Eta barroa. Eta puxetatxo bat platu zazu, tak, kurgentia da. Zenean txerri korteza bezala da, baina bakailo guztu egin. Zue pentsatuko zue errepikatu egiten dutela, baina ez gau kristona da. Ez da beste hitzikan esplikatzeko platera unolakoa da. Ikusten zuen, suelto da hola bakailua, arrautza bertan frigituta eta bertan gorringoa lertuta, arrai sopa honekin. Batzu sopa. Bueno, batzu sopa honekin, batzu sopakin. Sopa honekin, hori da. Primerakoa, bai mutila. Noixo, esatia bakarrikan bakaila guk esatzen dutela, erostitu hemen Donostiko enpresa batian, gesatze betxien, eta kontilenak eratzita egiteko, eta beste guztia, beste produktu batzutako. Hori da. Baina oan, agurtu baino lehen, esan, artista bat indazabela, Eskarrik asko, eskarrik asko. Leku honetan ibilizea, baina zuke horgin lekua
primerako tokila dakazu, Posten nahi gustatu izan zaizula. Bai, bat, bestia, eta gero presentazio aldetikan da aste kompletua. Baina guan, agurtzeko, ahalako batean animatu da Oiana, aste guztia gurekin egon da, kaixo, arratsaldeon, ongi etorri. Aste guztian laguntzen, beak alkarrekin egiten du lana, Sukaldeko atzeko partian hori bila. Atzeko partian hori da. Apeiaku jarri dugu, baina lanak dana egite du hemen. Zezkatu lagundu dio ekartzen. Hori da. Alkarrekin lanian zabiltzazte? Bai, normalian beha sala notea eta ni sukaldia, baina beha izateze sukaldaria da, eta berra hori ikasi ezagutu zinezten, alkarrekin ez da? Sukaldian gintzala, eta urte guztian sukaldian alkarrekin ibilia, eta guain nola negozioa gola eskatzezun, beha kanpoatea da, eta kanpoa eta barruan asko biltzea. Barruan bai, eta azken 8 urte hauetan, alkarrekin zabiltzazte, orgi jatetxean Litazon. Hori da. Ulzama bailaran, ez da? Hori da. Burrukan. Hori da. Badakit, jumeño lehenotik jo, maskara eta zerbait nahi dezure bai, eskertu nahi nila, azkenean guk erabiltzen den Euskal Txerrilla maskara izena du enpresak, lekun berrin dago, eta, beak asko erakutzi eta asko ikasit, eta produktu berak utzi dizkigu, eta gutxienez eskertu, eta aukera da gana, probatzeko, merezi la pena, porque aitan egiten edan proiektua da holako txerri bat rekuperatu eta holako kalidadeko produktua. Pare bat egunetan jan ditugu eta ez zaren inbiri gabekua. Así que, behar eskertu eta segi izatela horro. Zuek agurtu zuen etxien lan egiten dutenei, familiai, gorantzia bialdu emendikan, herri ere bai, 180 bakarri baldin bazazte, da nahi musu hundi da. Gorantzia da eta bakitela nun gaude. Eta guztio izan, ikusten gaituzuen guztio ezkerrik asko, badakizuen Naparroko zati txiki batek ikusten gaituela, hemendikan aurrea pixkat zatila zabaltzen den eta aukera izaten duten holako programa ikusteko, ezta? Gure buruai. Lortuko da, hori da, lortuko da pixkanaka. Eskerrik asko tortzeatikan. Zuei. Plazera izan da zuekin egitean. Hori da. Eta jungo geha ikasi du bidia, nola juten den Ultzamara, 15-etikan, eta 121 nazionaletikan. Tailatuko geha. Hori da. Bagoaz, astiare osatu dugu gaurko programarekin, eta zuekin astelenian berriz ikusiko gara elkarrekin. Beste norbait etorriko zaigu, eta badakizu hori, astelenian bertan jakiten dugula. Ondo izan, zue bilok, eta zuek ere bai. Berdin eta eskerrik asko.